Apa, arratsaldeon, gaurko hitza topatu izango da. Badakizue gainera, hitz polisemikoa dela, esan nahi bat baino gehiago duena. Topatu, elkar juntatu, eta gainera batzuetan aurkitzeko ere, topatzeko ere balioko du, ezta? Bada gurea dantzatzen duen herria, elkarrekin dantzatzen duen herria, eta egun hauetan inauterietan zer esanik ez, ezta? Lantzeko inauteriak dituzue, ez ohiko ikuspuntu batetik, dron batetik hartutako irudiak direlako, baina herria guztia elkartzen denean, hor ikusten da, dantza ez ezik, bestelako balore batzuk ere lantzen direla. Horregatik da garrantzitsua, belaunaldien arteko soka horretan, etenik ez egotea. Konponduko aldugu hori, konponbiderik bilatuko aldugu, horretarako ere topatuko dira dantzariak. Eta asteburu honetan ere topatu dira irratiaren erronken gainean aritu nahi zutelako, eta irratiaren etorkizuna nondik joango den, hortxe aztarnak edo arrastoak ere topatu nahi zituztelako. Eta topatuko aldugu galdera gaiztuen erantzunik, gaur Mirari Martiarena etorriko da, eta honen gixara arek ere azterketa pasako digu, honek badirudi gero isuna jarri behar digula, Mirarik isunik jarriko aldigu edo saririk emango aldigun, hori da argitu beharko duguna. Beraz ikusten duzue, gaurko eskaintza nola osatuko dugun. Aurrena dantza egin behar dugu, dantzari gazteen topaketak antolatu dituztelako, ekainaren bukaerarako, eta oraintxe dago zabalik izena emateko epea, eta bertako xehetasunak emango dizkigute dantzarien biltzarretik. Arrosa irratisareak ere bere topaketak izan ditu urterokoak, behin pandemiak eta atzean utzita, berreskuratu dituzte, larun batean aritu ziren errenterian eta bertako ondorioak aipatuko dizkigute. Eta azkenik esan dakoa, gure bertsolari, umoregile, gure erregina, kanpaika den erregina, gurean izango da, Mirari Martiarena, eta seguru umore honez bukatuko dugula saioa. Gogoratu non topatuko gaitu zuen Txiolandian, itzokei bekomarra EITB, eta postontzira idatzi nahi izan ezkero berriz, itzokei abildua eitb.eus. Jende gaztea nola gerturatu gure ohituretara, ze uste duzu, ohitura zaharrak ez direla iraultzaileak? Noski izan daitezkela iraultzaileak, eta anarik esan zuen bezala, kantatu, maitatu eta dantzatu ezin bada, hau ez da gure iraultza, beraz egin dezagun guztiok iraultza, eta alba da, dantzan. Berreskuratzeko dugunagatik topa egiteko ez bada botilar horik eta ez badu uzten kantu bat ezpainetan inoiz ez dezagun sekula ez esan. Kantatu, maitatu eta dantza ezin bada ez da gure iraultza. Ez badugu bihotzetan odolik kaberneso binon bat bezain gorri eta ez badute mila ez darrik kantatzen ta denak batera ez da lertzen. Kantatu, maitatu eta dantza ezin bada ez da gure iraultza. Hortxe gazteenek ere jakingo dute noski Gatibu taldearen berri, eta hortxe hariko dira prestatzen gainera, martxoan Miribilan izango den kontzertu erraldoi horretarako, baina gezurra da, gazteek soilik musikaz dakitenik, eta seguraski gure plazara, gure plazetara gerturatzea bezalakorik ez dago, gazteak bestelako kultura ekitaldi batzutan ere parte hartzen dutela. Orain, nahi bezain beste, hori galdetu beharko diogu gure gaurko lehen gonbidatuari, Endika Saez de Adana, arratsaldeon. Arratsaldeon zuei. Izan ere zu dantza kontuetan
horretan aritzen zara, ezta, dantza bilguneko kide zarelako, eta kezka baduzu zuek, hor ikusten delako orain arte dantzari eta eutsi diogula, belaunaldiz belaunaldi, baina hor ote da koxka bat, ez? Belaunaldi bat nahiko kostatzen zaiona, eta horri konponbidea nola eman, besteak beste erabaki duzue dantza gazteen topaketa egitea, ekainaren bukaeran, esan dugu izena emateko epea horrentxe dagoela zabalik, baina zein asmorekin antolatu dituzue topaketa hauek? Asmoa zen, zuk esan bezala, COVID garaiatik atea ginenean, hasi ginen gogo eta prozesu batean eta berriro garai horretatikan dantza taldeak ateratzeko asmoz eta susperraldi bat emateko asmoz. Eta konturatu ginen, zegoela, ikusten genuela, arazo bat sortu lehikela mendik eta urte batzuetara. Izan ere, hasi ginen ikusten nola dantza taldeak umez josita daude. Jartzen da momentu bat, non 15, 14, 16 urtetan, jende hori desagertzen da dantza taldetik, eta belaunaldi hori galtzen dugu, behintzat urte batzu duz. Gero ikusten dugu asko bueltatzen direla, baina 16, 25 urte arte galtzen dugu... Nagusienak ere bai, gero bueltan ikusten ditugu, ezta? Eta maiz ez dakit jubilatu elkartekoak eta alakoak ere ikusten ditugu, dantzan, ez? Berbada hori garai batean egin ez zuten damu horrekin, berriz ere egitera, baina hortxe, zuk aipatu duzu ez, eta nahiko identifikatuta daukazu ez, ze adintartean dagoen hor zuloa. Fijatu dugu bai adintarte horretan, ikusten dugu adintarte horretan jendea juten dela batez ere futbola itea, pilotan jolastea, edo bestela saskibaloia, edo beste kontu batzuetara. Bai, zer da, dantzarena besteak baino gogorragoa, halako pereza edo emateko, edo... Ez daki gogorragoa den, baina bai badokala elkarte horiek nola funtzionatzen dutenen zer ikusia. Jendea futbol talde batean sartzen da, entrenatzen du, jolasten du, eta listo. Hemen ikasi edo, indartu nahi duguna da dantza taldearen parte direla sentitzea. Hau da, beraiek ere erabakiak hartu beharko dituzte, eta momentua ailegatuko zaie dantza taldearen erro guztiak hartzeko eta aurrera juteko. Bai, ez dala dantzara joatea eskolara doanak bezala, ez? Erakutsiko didate dantza bat, jasoko dut eskola hori, eta kitxo. Horrez dago implikaziorik eta zuek bilatzen duzuena da parte hartze aktibo bat, ez? Ikus dezatela dantza talde batek berez dauzkan osagai guztiak, fase guztiak, lan guztiak, ardura guztiak eta gozamen guztiak ere bai, ez? Hori da. Dantzaren atzean badaude gauza asko, badaude baimenak eskatzea dantzatzeko, musikariekin koordinazioa, kasu askotan eta hori ere aipatu behar da, diru larri dabiltzaten dantza taldeen atzean subentzio publikoa daude, horiek eskatzeko egin behar den papeleo guztia, dantza talde baten atzean dago, elkarte batek bere atzean daukan guztia. Eta hori bada, jende gazte berri hori erakartzeko helburua bat, ez? Baina bestea ere bada, dagoeneko ari direnak, horien artean ere, sarea josteko eta ere aukera proposa izan daitekela, topaketa horretan, danak elkarren berri izatea eta partekatu alizatea, ez? Guk arazo hau daukagu, guk ala konpondu genuen... Hori da, eta gogo eta prozesu horrekin zuk esan bezala, ikusteko ze eredu dauden beste herrialde batzuetan, baina baita ere ikusteko beraien herrietatik aparte badaudela dantzariak eta Euskal Herrian dantzari piloa daude. Euskal Dantzarien Biltzarrean ustot 2500 inguru daude federatuta, baina badaude beste hainbat dantza talde federatuta ez daudena, eta horren edo elkarte handi horren parte ere sentiaraztea jende gaztea. Ekainaren 30-tik uztailaren 2 izango dira, eta Asparrenan gainera, egitarau ere prestatu duzu oparoa, ez? Horretan gaude, pixka gauzak fintzen, esan bezala hori ekainaren 30ean hasiko gara, uztailaren 2, garaian izango da, Asparrenako udalerrian. Jendea animatzeko eta esango dute Araiako jaiak izango direla asteburu horretan. Eta mutxarra hori, Asteburu horretan, eta beraiei ere udaletxeari eskerrak eman behar diogu, prestutasun osoa jarri dute, eta beraiekin orain elkarlanean gaude, ahalik eta hoberen ateratzeko lehenengo gure topaketa hau. Bai, eta bertan izango da, gogoetarako izango da tarterik, noski ez, inguruak eta alakoak ere izango dituzuelako, pixkat eztabaidatzen edo aritzeko edo, baina, ikasteko eta ere balioko duela, ez? Bai, asmoa da, esan bezala, gogoetarako esparru bat izatea, baina ez horiek hori.
Gure asmoa da ostiralean jendea etortzea eta, bueno, pixka kokatzea, non egingo duten los, zeinekin egongo diren, elkarre ezagutzea ere. Asmoa da ostiral horretan bertan dantza plaza bat antolatzea. Eta bai, larun bat goiza pixka dedikatzea gogo eta horri, eta ikustea bakoitza ze arazo, ze keska, ze zalantza dituen, eta horrekin batera pixkanaka eguna aurrera jun ere, dantza artean ere aurrera jun, eta igandean gogota horiek aman komunean jarri eta horrekin berriro buelta bate emate horri. Eta izena emateko epea, esan dugu, martxoaren 24 arte zabalik, propio sortu duzuen webgunean, ez? Hori da, agertzen da nahi badute ere Euskal Dantzarien Biltzarreko webgunean ere, ikusiko dute egunkarietan, hasi que lasai egon. Esan dugu, indartsu dabiela mugimendua, ez da, Euskal Herriko dantzarien bilgunean, zuk aipatuta, iaia 20.000 dantzari badira, ez? Talde desberdinetan eta dabiltzanak, hortxe ingurumari hortan. Horrek esan nahi du, hor garrantzitsu bat, ez, badagoela sare garrantzitsu bat, segurazki gainera lurralde desberdinak ere elkartzen dituena. Ze talde hau da, biltzarra bera da, gobernuz kanpoko erakundea irabazirik gabekoa Euskal Herrian dagoen zabalena. Hori da, Euskal Herriko 7 herrialdeak hartzen dituen dantza tradizionaleko eta kultura folkloreko esparru bakarrenetarikoa da, bere herrialde guztietan edatua eta horien ikuste garrantzitsua dela. Ez garela soilik mugitzen Euskal Autonomia Erkidegoan edo Nafarroan, baizik eta iparralden, Baxe Nafarroan, Siberuan eta Lapurdin ere. 1975 urtean sortutakoa da biltzarra, harrezkeroztik urte mordoxka bat pasada, eta ez dakit urte horietan ere somatu den aldaketarik, ezta? Pentsatzen dut, momentu hortan, frankismoaren osteko garai hortan, loraldiarekin, ez? Denok ere gogotsu helduko zioten, gero makalaldia gutxi noiz etorri den edo gero xeago edo endika, baduzu errestorik? Zuk ezan bezala, frankismoaren azkenengo urteetan, 60. hamarkadenetik aurre, nola baiteko folklore osoaren susperraldi bat eman zen, nik uste 80 hamarkadan eutsi ziona, eta orain ere eusten diona, esan bezala, jende asko dago, baina ikuste ditugula zantzu batzuk kezkatzekoak izan daitezkenak. Eta gure asmoa da, hori itxaron beharrean, lanean jarri eta pixka jendeari galdetzea da, zergatik. Guk ere ez dakago erantzuna eta horretara goaz. Beti esaten da gainera Euskal Dantzen kontuan beste gauza askotan bezala ere, neskak gehiago, gizonak baino, ez, mutilak baino, segurazki neskek joera edo badutelako, edo ez dakit, mutilak behar bada beste zerbait buruan dugulako edo, baina dantzenean ere bai, ez, oraindik ere talde askotan mintzat, neskak nagusi. Bai, orokortasun bada, hori ere onartu beharra dago, eta bere garaian ere dantza askoren transmisioa neskei esker izan da. Askotan beraiek ere ezin zituztenean dantzatu, hori ere badala zehoza aipatzeko, transmititu bai, baina dantzatu ez. Ja, bai, gero ohituraren izenean ez, eta aste honetan gainera emakumeen eguna ospatzea goazen honetan, hori ere gogoratzea gaizki ez, ezta? Gogo eta hori ere abiatu behar da. Neska asko egon dira dantza horiek ikasten eta transmititzen, eta gero ukatzen zitzaien baimena dantzatzeko plazen. Baiz, gainera pentsatzen naiz borroka horretan ez, ahalduntzea hitz egiten dugula askotan ez, emakumeak ahaldundu behar direla, eta zuek ere bilatzen ari zaretena pixkat berdina da ez, gazteen ahalduntze hori ez, horregon egon daitezela, baina era berean sentitu daitezela ahaldunago. Sentitzea sujeto aktibo bat dantzaren munduan eta baita ere bareien elkarte edo dantza talde txikien artean. Bai, eta hor bai ez dagoela desberdintasunik lurralde bat edo beste, danetan ere arazo berdintsuak dauzkagula, ezta? Bai, gero populazioaren arabera, mugitzen zara jende gehiagokin edo gutxiagokin, Bizkaian dantzari pilo daude, dantza talde gehiago dago, ohitura igual zabalagoa da, Araban eta Nafarroan badaude, baina herri txikietan eta horrela kostatzen da, dantza talde txiki bat gure kasuan Arabatikan hitzein da, badaude herri batzuk, urte batean galtze dutela dantza taldea, hortikan 2 urtetara berreskuratzen dute, baina gai gara izketan
200-250 pertsonako herri txikien inguruan. Bai, izan ere bakizu, azken aldian, eta Araba aipatu duzunez, lehen mailako, bigarren mailako euskaldunak, eztabaida hortxe daukagula piztuta, periferiako euskaldun izatea gogorragoa dela batzuetan, eta zailtasun gehiago, eta ondorioz, zailtasun horiek gainditzeko ere lan gehiago egin behar izaten dela, eta adibide gisara ere, Jare dantza taldea aipatuko dugu, zu bertako kide zara, eta orain 13 bat urte, sortu zenuten, hortxe beste talde batzutatik zentozten 8 bat lagun, eta lehen 8kotea zana, orain 100 lagun. Hori da, ontxe bertan ikusten eman, irudi horiek, pandemia irudi horiek. Bai, oker ez bana, 2011an sortu genuen taldea, beste dantza talde batetik gentozen batzuk, beste batzuk sartu berri. 8 hasi ginen, eta orain umeekin eta musikariekin 100 pasatxo izango gara. Gure garai horretan egindako lanaz harro. Bai, hor ikusten da gainera askotan ze garrantzitsua den erreferente horiek ere izatea, ezta? Ze bate pentsa ezake, nik ere parte hartuko nuke alako talde batean, baina inguruan ez badaukazu referenterik, ez? Orduan, Gasteiz baten alako talde bat sortu, pixkanaka erreklamo gisa ere funtzionatzen duelako, ez? Jendeak gerturatzeko. Bai, eta azkenean lehen hitz egin duguna, jendea bihurtu proiektuaren parte aktiboa. Hori ere, guretzat erreklamo izan behar da, edo bihurtu behar dugu erreklamo, eta jendea pentsatzea, hau ez dela bakarrik dantza egitea, baizik eta zure proiektua bihurtu dantza talde horretan. Eta herrigintzako, kulturgintzako, euskalgintzako kide izatea, ezta. Ze pentsa dezakegu gaztei, perezak gehien emango dien gauzetako bat akaso dela, dantza lotu izan dugula asko tradizioarekin, ez? Eta tradiziotik badu, zuek zer horrek ere, Gasteizko 8koa eta berreskuratzen eta aritu zarete, ezta, ikusten ari garen ez, eta hori ere ongi dago, ze bestela galduko diren horiek hor zaintzea, baina gero berritzetik ere bai, ze ikusi dugu hor Kobazuloan, zuek ezpata dantza, modu, berezi edo deigarri batean, modu berri batean ere dantzatu duzuela, ez dela beti aintzinako aspaldiko kontua soilik. Bueno, justo kasu horretan ez dakit, ere oso berritzailea den. Berritzailea planteamendua egia da, atzera egintzen dutela, ez? Urtean atzera lehen dantzatuko luketen gisa. Lehen, ez, baina justo Kobazuloko ekimen ekitaldi hori, ustot, 60. hamarkadatik egiten dela. Sociedad Excursionista Manuel Iradierrek egin zuen lehenengo aldiz, Euskal Jaia hor, Mairuel Gorretako Kobazuloetan, eta horri eutxiz eta jarraitu diogu, baina bai, bitxia da eta oso polita. Bai, izan dut betiko moldean baino, ez? Eta hain zuzen ere hor dago behar bada adibiderik garbiena, ez? Tradizioa eta berrikuntza biak uztartu daitezkela, ez? Eta ez dula zertan aintzinako kontua izan, ez? Ez, eta gero gaina askotan dakagu oso barneratuta dantza hau tradizionala da, edo ez da tradizionala. Momentu batean dantza guztiak sortu indira. Denak dakate abia puntu bat. Honek ez da, horre mundua jaio zenetikan, eta badaudela aukera dantza berriak egiteko, fandango eta harinarin txapelketanetan parte hartzeko eta taldeka koreografia berriak egiteko, horrelako kontuak badaudera. Gero asko badakizu lotzen dute hauek extraeskolarrak eta hola ez, eskolaz kanpokoak, txikitan gurasoek behartuta joaten nintzen, eta orduan batzutan ematen du nerabezaroan edo den hortan, kontrakotasun hori ez, erantzun horrek behar duela ez, gurasoek erakutsi zian, baina ez naiz joango. Lehen esan dugu bezala, batzutan iraultza ere izan daitekela alakoetan eta parte hartzea ez. Bai, eta gure taldetikan saiatzen garena sustatzen da taldea osotzea. Talde bat izatea. Talde bat lortzen baduzu, normalean jendea jungo da, ez da jungo, baina taldea aurrera doa. Eta horiek izango dira, gerora, lokarri guztiak hartuko dituzten umeak, umeak ja ez gazteak, eta horri eutxi behar diogula uste dugu. Eta horrek ero segida izan dezan, ez? Nondik zen eta noragoa zen, nahi baldin badugu, ze gero egia da guztiok plazara gerturatzen garenean guzti gustatzen zaigula, ez? Alakoak ikustea eta, ze politia, ze dotorea, baina, karo, inork egiten ez baditu, gero ez dira alakorik egongo, ez? Hori da, transmisioa ere garrantzitsua da. Eta zuk esan bezala, jendea horbiltzen da, eta gero guztia, zenba gustatuko litzadaken dantza ikastea. Horretan ere gonbidapena luzatu behar dugu, inoiz ez da berandu hasteko. Lehen aipatu duzu, badago jendea jubilatzen danean, edo pixkate denbora libre gehiago daukanean, bueltatzen dena dantza mundura,
Eta gure taldean ere badaukagu horrelako adibide bat, helduen taldea daukagu, egongo direla dozena bat pasata emakume eta gizonezkoak, eta hori ibiltzen dira astelehen eta ostegunetan. Eta esan duzun bezala, dantza talde batean lanak ere ugariak direla, 11 direla, musikariak ere behar direlako tartean, administrariak edo udana delakoak ez, eta orduan garrantzitsuena dela mugimendu hortara gerturatzea. Norberak alduen neurrian eta alduen gixan, baina gerturatzea. Bai, ez zara zertan dantzaria izan behar, musikariak ere daude, guke adibidez gure dantza taldean umei ez diegu kobratzen dugu pixkate hasieran matrikula bat bezala, gero hortikan arropa egiteko, baina eskatzen dieguna da bai umei, bai gaztei eta bai gurasoei konpromisoa dantza taldearekin, ekitaldiak egiten ditugunean bertaratzea, egotea, laguntzea, arropa aldaketetan laguntzea, eta hori da gure dantza ulertzeko modua. Askotan esaten da, gauzak falta zaizkigunean, orduan jabetzen garela ze garrantzitsuak diren, halako esperimentu txar bat ere izan dugu pandemiarekin, zuk aipatu duzu, pandemia garaian eta halakoak egiterik etzelako izan, ez? Eta hor, epetarte horretan behar bada jabetu gara, haure falta zaigu ez? Eta orduan, horrek balio dezala, esan dugu, behin baino gehiagotan, ikasgairik atera ote dugun pandemiatik, halako ikasgairik atera badugu ere, gaizki ez, ezta? Bai, behintzat, atera ginean pandemiatik, eta ikusi genunen honi buelta eman behar geniola, ez geunden pentsatzen gazte dantza topaketa batzuk egitea, baina hasi ginen aztertzen, eta ikusi genuen arazo bat genula, eta agian orain arte ikusi ez genuna, eta horretaz jabetzeko balio izan behar du, gaitzer. Momentuz bentsat, deialdia alaxe egingo dugu, gogoratuko ditugu datak, ezta, ekainaren 30-tik uztailaren bira, ostarrenan, baino izena emateko epea orantxe martxoaren 24-raino. Martxoaren 24-raino. Eta saretan, edo sarean bintzat topatu ezkero, Euskal Dantzarien biltzarra, izango dutela arrastorik. Eskerrik asko da handika eta ongi atera daia topaketa. Jarraituko dugu adi nola di joan eta eutxi horri. Eskerrik asko zu hoi. Hortxe, gazteen dantza topaketak ekainaren bukaeran Araban izango direnak, hoiek izango direnak, baina izan direnak topaketak asteburu honetan Errenterian Arrosa Irrati sarearenak izan dira. Badakizue, azken aldian, hortxe itxosozko pandemia dela eta danak bertan bera geratu diren horrekin, Arrosa sareak berreskuratu behar zirela erabaki eta halaxe burutu ditu Aitziber Zapiain, Arrosa Irrati sareko koordinatzailea, Arratsaldeon. Arratsaldeon, Urko. Festondoa, aje gozoa izango duzula galdetzeran joan, baina ez dakit, irratian aritzen zaretenok, ahotsa gure antzera ere zaindu behar duzuen horrekin, festa eta jai gutxi akaso.
Bueno, ikasi dugu pixkat isilixeago ibiltzen beste egiten dugularik. Hori da, zuk ere ikasiko zenun hori? Uste dut Aitziber bai zuri eta bai bioi isilik geratzearen nahiko lan zaila gertatzen zaigula, baina tira, kasun, bai, zaila, baina kasuntan beharrezkoa gaina hitz egitea, ze bada, ez da, zertaz hitz egin, izan ere, erronkak ez ditu makalak irratiak berak, ze oraindik gogoan izango dugu, bideokliparrek zioen bezala, edo kantu ezagunak zioen bezala, ez da, bideoa agertutakoan irratiarenak ja akabo, egin behar omen zuen, eta irratiak zorionez erakutsi du, oraindik ere inoiz baino biziago dagoela, eta gainera, garai berrietara inungo mediorik moldatu bada, uste dut hori irratia izan dela, beraz, zer ospaturik ere izango zen, baina kezkarik ere izango zenuten, ez da? Bueno, azken batean egin duguna ez, lehen aipatuzu berreskuraketa, iaz egin ziren jardunaldiak egin duguna da udaberriko edo udaberri aurretiko data berreskuratu martxora itzuli baikara, ez? Gainera, larumatean barre egin genuen zeguk topaketak izena jartzen diogu, ez dakigu zergatik pluralean eta bueno, horri eutxi diogu, singularra den arren, itzordu bakarra. Egun bakarrekoa izanagatik, topaketa horren barruan beste 11 topaketa ere bazeudulako, ze ekintzarik ez da falta, ez da, beste tailerrak eta izan dituzue, eta telekomunikaziorako irrati loturak eta ere nola garatu behar diren, ez, pixka bat ikasteko, ze aipatu behar dugu, Arrosasareko irrati gehienak, irrati txikiak direla, irrati libreak, piratak, asko eta asko baliabide askorik ere ez dutenak, eta orduan ikasi daiteken guztia ongi etorria izango dela, horri aurre nola egin jakiteko, ezta? Bai, hori landu genuen tailerretako batean, horre errenterian, horretako Gaztaino auzoan, bueno, bertan autogestionatutako telekomunikazio arloa daukate, eta Abaila kooperatiba ere horretan lagun izan genuen, ez? Orduan, bueno, horre Euskal Herri mailako bi alternatiba, telekomunikazioen munduan lagundu gintuztenak hasteko barruko makinaria ulertzen, irratia kanpoko hori espaldin badabil, alperrik jarriko diozu maiari mikrofonoa. Orduan, bueno, horrela banatu ginen, batzuk telekomunikazio lanketan, Abaila kooperatiba eta Gaztaino auzo elkartearekin batera, beste batzuek irrati saio bat egin genuen, eta hirugarren hitzaldi bat izan zen joan den udaran Espainiako gobernuak, ez dakit esan atea edo leihoa zabaldu baitzuen irrati frekuentzia alegalak legeztatze bidean jartzeko. Zenbait irizpide oso zehatz kontutan hartuta. Bai, eta hor gainera Aitziber jakin badakigu, ez da, 22 bat irrati bazaudetela Arrosa sarean, eta denek ez zutela eskabidea egiterik izan, lehen aipatu dugun bezala, Arrosaren barruan ere neurri eta baliabide desberdinetako irratiak izanik, errealidadea ere desberdina dutelako batzuk eta besteek, ez? Baina, esperantzarik bai, legeztatze prozesu horrekin? Bueno, hor, gustatuko litzateke aukeran bi gauza analizatea, alde batetik iruditzen zait Euskal Herriko sare ezberdin bat dela Arrosa, alegia 25 irrati inguru gara gure artean oso ezberdinak, baina elkartasuna da gure iparra, eta horri esker bakizu ez, esaten den tokian bi euskaldun da biak aserre, gure kasuan zorionez ez da hala ez. Irrati batzuk langile dunak dira, beste batzuk langileri gabeak eta guztiz bolondrez jarduna burutzen dutenak, orduan Arrosaren funtzioa da guztion artean parrilla euskaldun bat osatzea. Eta lehen bigarren galderari utzita Espainiako gobernuak zabaldutako aukera horrekin, Espainiak zabaldu du bidea eta gero eskuduntza edo autonomia bakoitzari esleitu dio. Beraz, gure kasuan Nafarroko gobernua eta Eusko Jaurlaritza izango dira prozesuarekin aurrera segituko dutenak. Eta esperantza ez da sekula galtzen. Nik uste dut Euskal Herrian 25 irrati libre baldin badaude 2023 garren honetan, non lehen esan duzun ere irudia agertu zenean bazirudiela irratia desagertu egingo zela, nik uste dut ez dela kasualitatea Euskal Herrian hainbeste irrati libre egotea, uinak euskalduntzeko xedez, komunikazioa eskubidetzat hartuta, orduan, iraun baldin badugu, nik fedea daukat
utziko digutela ere bai aurrera begira jotzen. Eta gertutasunean gainera oinarrituta ez da Itziber hori delako zuen indarrunea, eta entzuleekiko harreman zuzen hori komunikazioari zentzua ematen dion, ez da, hartu eman hori inoiz baino nabarmenagoa izaten delako gainera halako irratien kasuan, ez? Bai, azken batean, bakoitzak oso identifikatua daukagu gure komunitatea zein den, ez? Zein mintzo garen eta norentzat mintzo garen, eta gure edukiak horren arabera egiten ditugu egunerokoan, ez? Orduan, batzuk ari gara eskualde zabal baterako, beste batzuk naiz irratia bezala Euskal Herri osorako, beste batzuk auzo baterako, beste batzuk oso herri txiki baterako, beraz, bakoitza bere komunitatera egokitzen da. Bai, lehen aipatu duzu, sarearen ezaugarrietako bat elkartasuna dela, ez da, zuen arteko aizpatasun hori eta, baina beste ezaugarri bat bada ere, nazio osoko irratiak zaudetela, lurralde osotakoak, eta egoerare legearen arabera desberdina da oraindik herri honetan badakigu, hegoalde edo iparralde, ze aipatu dugun legea Espainiako gobernuarenak horrek baldintzatuko du, hegoaldekoen irratien etorkizuna, baina aipatu behar da, iparraldean dagoeneko hori behintzat aurreratuta dutela, ez da, hori gaindituta dagoela, eta erronka orain berriz digitalizazioarena, oraindik ere hegoaldean oso arrotza zaigun kontu bat. Bai, hemen frekuentzia digitalak jada esleituak daude, bada esango nuke urte pare bat, eta martxan jartzeko zai gaude. Frantziar estatuarena hobea da baldin eta ja hanka sartuta baldin badaukazu, ez? Hemen esaten da irrati pirata batek gaur egun ez dituela 24 ordu ere iraungo. Behin legeztatua zaudenean, esan nahi du gobernuak berakola oso simple esplikatzearen esleitu dizula frekuentzia, ez? Eta gainera onartzen zaitu eta dirulaguntza sistema publiko batean sartzen zara. Beraz, behin legeztatu baldin bazaude eta zure frekuentzia esleituarekin sistema oso egokia da. Kontua da, neurtua dagoela, ez? Nori legeztatu eta, debate luzea da. Eta irrati digitalarenak horrek ere eskatuko du tresnerian eta alakoetan eta ere moldaketak eta egin beharra, ez azken finean inbertsioa, ez? Eta diruak gauzak erraztu egiten dituela batzuetan eta diruaren faltan bestelako imaginazioak eta haiek lanean jarri behar izaten direla, ez, Aitziber? Hori esan behar nizu, diruaren faltan imaginazioa. Eta horti behintzat ez zaizue falta, ez zaizue horti falta, eta gogo ere, ez? Ze aipatuko dugu zuze... antxetak hori da, ez. Esan, Aitziber. Ez, imaginazio antxetako 20 urte ditu, baina Siberoko botzak Irulegiko irratiak eta gure irratiak 40, beraz pentsa, 40 urtetan zenbat imaginazioa asmatu den. Bai, eta ez 40, zuta biok oraindik ere gazte garelako, Aitziber, beti gazte, baina 17 bat urte badira zuzere horri ere antxeta irratian zabiltzala, eta lehen horrekin gutxi ez, eta orain hain zuzen ere, lehengo udazkenetik ona egokitu zaizu ere, Arrosai irrati sareko koordinatzaile izatea, alegia hartzain ibiltzea. Hartalde fina daukazula esango diguzuzuk, baina noski, hartzaiak beti du lana, eta lan horrekin nola moldatzen ari gara, Aitziber? Ikasten, nik uste dut Arrosako koordinazioa norbaitek darama papel kontua eta Zebrabidean magazinaren konpainia, ez? Orain berriki hasi da Ekinez Apiain, Zebrabidean magazina ekoizten, eta koordinatzailearen funtzioa da paper kontuak ongi eramatea eta esandakoa magazina aurrera egitea. Gainontzean nik uste dut hartalde homogeneoak garela, irrati bakoitza bere errealitatetik arituta, ez? Guri iruditzen zitzaigun antxetan jada lantalde bat dagoenez nominapean, nolabait esatearren, erraztu dezakela jarduna. Orduan, gure burua presta aurkeztu genuen eta holaxen. Aurreko batean ere aritu ginelako saio honetan, okerrez banago kurtso hasieran edo Arrosasareako 20 urte bete dituela, eta dokumentala ere osatu duzuela, historiaren berri emanez eta izan ere 20 urtetan gauzak asko aldatu dira, baina orduan bezala orain ere helburua hoietako bat badelako, ez da, zuen artean programazioa eta ere partekatzea, irrati bakoitzak ere erreztasunak izan ditzan, programazio hori osatzeko, Zebrabidea bai amankomunean egin, baina gero truekea ere egiten duzu, ez da, baten eta bestearen saioekin eta.
Bai, eguneroko truka dago. Arrosa.eus atarira igotzen du irrati bakoitzak bere edukia, edo iruditzen zaiona berea ez den geografia horretatik interesgarriare izango den eduki hori, eta horrela partekatzen ditugu irrati saioak, kronikak, hain modan dauden podcastak, bai. Hori iraganari dagokionez, baina etorkizunari begiratu beharko diogu Aitziber, itxaropentsu gaudela eta irratiak etorkizunik izango duela, erronkak zeintzuk dituzue oraintxe buruan? Bueno, iruditzen zait, momentu honetan ja erronka zen jardunaldiak edo topaketak egitea, hori zintzilik irratiari esker borobil atera da, eta erronkari dagokienez teknologia berrien txampan segitu beharra dago, ez dago beste aukerarik. Orduan, egokitzapenak egingo ditugu irratiak bizirik iraun dezan, entzuna izan dadin, eta nik uste dut ere gizarteak orokorrean ulertu dezala, auzoan daukan edo hirian daukan irrati libre hori bereare badela, ez? Eta kontua ez dela, irratira joango naiz hau esan dezaten, baizik eta alderantziz, irratira joango naiz eta ea nik neuk hau esan dezakedan eta parte hartu dezakedan, lehen dantza zaritu zareten gixan, beste batzuk komunikazioan ere jardun daitezke beraien denbora librean. Pandemiak ere erakutsi zuen hori, kolaboratzaile asko eta etxetik hasi ziren irratia egiten, zenbaitzuk mantendu dute ohitura, eta beste batzuek erredakziora bueltatzeko borondateare erakutsi dute. Hori da, besten zai egon gabe, askotan gainera egoten gara zai, beste egingo dute, eta gero txalota egiten dugu, baina norberak ere egin da, denon artean egin da, eta auzolanaren irudi ere bazareten ez, Arrosa irratisareak auzolanean gauzak errezago, eta bintzat aberatsago geratzen direla, ez? Hori da, auzolanean asko esaten da, baina praktikara eramatea ez da inerresa, eta begira teknologia berriek, zentzu horretan arrosa laguntzen dute. Alaxe, arrosak segidezala lore ederrak ematen, lorategian arrosak izan daitezela, ureztatu dezagula denon artean, eta aurrerantzean ere adi jarrituko dugu zenolako bide oparoa duen. Eskerrik asko Aitziber. Zuri Urko, mila esker tartea eskaintzagatik. Zer gutxiago, ondo segi? Top Bost. Gaztea zerrenda. Indarra galdu du ETSek eta Top Bosteko mugan kokatu da. Bosgarrenean, guretzat. Rosaliaren berrienak ere beherantza egin du. Laugarrenean, Lie Like You Love Me. Hirugarrenean, gorakada polita izan du galdu ez baduzu kantuak, aste honetako brontzea STR-rentzat. Aldaketa gutxi gure zerrenda astindu duen honentzako. bigarrenean, Etxepe eta Gozategi, Alboka. Bigarren astez jarraian, urrea Miley Cyrusentzat. lehenengo postuan, Flowers. Top Gaztea. Larun batero 11etan, Oian Bega eta Oizeder Maioren eskutik, Top Gaztea zerrenda berria.
Ba hortxe gatibukoak, Carmen Irizarrek esango luke bezala, haze kaltzontzio kuadrilla, musika talde askotan gertatzen den bezala, kaltzontzio kuadrilla, emakume gutxi goten delako, ez da pixkanaka, ari diren haiek ere bere tokia lortzen, eta hori aste honetan gogoratzea ere gaizkiez. Emakumeen eguna, ospatu edo aldarrikatu Mirari Martiarena hortxe zalantza, ze bakarren batek esango du ospatzeko gutxi dagoela, aldarrikatzeko bai asko, baina eskerrak zu bestela ere hemen gai hoiekin ondo kontzientziatuta etortzen zaren, eta orduan nik esan dut gaur belarritik tira egin beharrote gaituzun edo. Ez, bueno, arratsaldeon. Arratsaldeon. Edukaziokoa eta legezkoa aurrena. Baina aurretik egoten garen ez, bueno. Bai. Bueno, eta txikoa garen ez, eta lotxarik ere ez dugun ez, eta konfiantza. Eta gero, aitortuko izut, batzutan aztena ez hola pasoen baterakoan, eta bihurgune luze bat, eta nun bukatu behar duten jakinez, eta agurra ere falta zitzaidala aztu. Bai, eta aste honetan martxoaren 8 da, eta emakumearen eguna ospatzeko, ezakit. Garai batean emakume langilearen. Bai, langileana. Langilerik ez dagoen emakumerik balego bezala. Hori da, eta betikoa ez, ospatu, aldarrikatu, ospatzeko gutxi, lan egiteko asko, eta... Bat ez zuk. Bai. Lenguan ere ipatu zen igulako martxoaren 8 bueltan izaten dituzuela bolo asko eta asko, ez? Bi hartik 7 igandera arte herriz herri ibiliko gara. Eta hori dela eta, ekarri dut kutsatxo bat. Bara? Eta... Opari eta guzti. Bai, opari, edo agian ez duelako gaurko tartea prestatzeko gogo askorik edo denbora askorik, eta emakume hori esaten dizkiguten esaldiak. Ara. Eta zergatik dauden gaizki. Edo zer iruditzen zaizkidan. Vale. Ez? Denak gaizki daudelako. Ez dago la... Bai, ez dago la... Batu daude okerrago eta besteak... Baina, denak me. Bai. Eta orduan, emango izkizut, zu ateratzen joan. A ver, bai. Eta erantzun egingo ditugu, nahi baduzu. Erantzun egingo ditugu. Haze apuroa. Baina, bueno... A ver, hau beti nahi izan dut, Oskarretan eta sari banaketetan eta bezala. Gauza asko, Oskarra, kanpaikada, gauza asko ditugu, Bueno, kanpaikada ezkera itzegin dugu, baina... A ver, hortxe, ruleta eman da, hau xatea zaigu, A ver... Honek ez dakit balio... Ez dakit. Bakizu, gizona naiz, eta ez dakit, gauza bat baino gehiago bat ere aiten da... Bueno, hoi da aitzaki bat. Aitzaki bat, eta xoa beti joango naiz, berotu jen naiz, baina justu, nik gizona eta gauzak banaka itxeitut, eta nik gauzak banaka ere hobeto itxeitut. Ez? Hoi da... Baina saiatu egiten zara binaka ere egiten. Bai, eta tokatu egiten zait, ardura bat baino gehiago hartzea, eta, gauza bat baino gehiago batera egitea, ez da? Baina gizon asko esaldi horren atzean, gordetzen dira, alperkeria izkutatzen aldute atzekaldean. Bai, edo ardurak hartu nahi eza, baita ere ez, baina... Baina egia alda emakumeek bat baino gehiago batera egiteko gaitasuni baduzuela. Nik bakarren batzuk ezagutzen ditut ere, ze orokortzean eko arriskutsua izaten. Bai, orokortzean, baina esaldi hori ere, bada oso orokorra ez, eta nik gauzak banaka hobeto egingo ditut, beti. Seguro. 50 batera baino. Emakumetan edo gizon izan. Hori da. Bale, orduan hori lehenengo kale. Bai. Ruleta. Hemen denantzako dago, partitzeko astema gara badugu. A ver. Venga, beste txo bat. A ver. Ez ez esan duzu, baina berriz eskatzeagatik diozu. Esaldi betikoa ez, ez da. Esan dit ez ez, baina bai, nahi du. Bai, berak ez daki, baina nahi du. Eta nik badakit nahi duela gainera. Ez esan diazu, baina saiatu ingo naiz berriz. Eta ez dut ulertzen ze, bai, segituan ulertzen dute, mutilek. Ez, zuk esatezunean norbaitekin zerbait nahi zula, bai, hoi ulertzen dute. Ez esatezunean, venga, segita. Ez da, ez dakitxo. Bai, hoxe. Ya está, hor ez da beste irakurketa posiblerik. Beste bueltarik. Ya está. Ruleta, ea. Honek ematen du, la ruleta, la suerte edo premioa edo. Bai, eta aztu egiten zaizkit zein jarri dudan, orduan nahi naiz pentsatzen. Orduan trapa igual doizut. Bai. Hau bai. A ber, bota. Euskal Herrian emakumeek agindu dute beti, matriarkatua izan da nagusi. Bai, hori nik uste trampa. Baina, ikatxekere parre nola egin duen. Bai, trampa duen esaldi bat dela, ez? Bai, askotan bai, eta emakumeek eraman dute martxa, martxa berek eraman zuten, baserrietan, etxeetan, familietan, baina gero matriarkatu hori legeztatuta, paperetan,
ez da, hola izan, ez? Baserriak, lurrak zenen izenetan egon dira. Alargundu direnetan, bai, emakumeen izenera pasa direla horiek, eta jabetza horiek hartu dituztela, baina beti gizonezkoen gauzak izan du dira. Bai, marroia konpontzeari ala deitzen badiogu gobernatzea, orduan bai, emakume gobernatu dute baserriko, edo lenguan ere hemen ondarruko saregilekin eta egon ginelako, ez? Haiek ere alaxe esaten zuten, ez? Matriarkatua, bai, matriarkatua. Beste remedioek etzan, gizonik etzan, danak itxasora joten zian, eta gure artean inbertzatzen, baina... Privilegioak betikoek izan dituzte. Ez, bai, matriarkatua eta gure amonak agintzen zuen eta zera, eta baina, bueno, zenen izenean zegoen etxe hori. Edo baserri hori, edo dena delakoa, ez? Eta, bueno, hori pixkat niretzat bada trampa baita ere. Saldi trampatia. Trampa askotxo dago gaur, Bueno, denak, nik uste... Beina zita... Beste bat. Epa! Ikusten nola bi gauza bat egiteko gaiz garen gizunak. Ez matxismoa, hau bai, ez matxismoa, ez feminismoa. Ni berdintasunaren alde nago. Bai, eta hori egun hauetan asko entzungo duguna, ez? Eta feministak, eta radikalak, eta berdintasuna. A ber, feminismoa ez da matxismoaren kontrakoa. Hoi, barneratu beharko litzateke, baina aspaldi. Ez dira antonimoak. Oraindik 2023an diskurtso horrekin gabiltza, ez? Eta badirudi feminista izatea zerbait txarra dela. Batzurentzat, bai, ze deseroso sentiarazten ditu, eta horrek sortzen duelako mugimendu bat, ezin egon bat. Privilegio horiek kolokan edo arriskuan ikusten dituenean, ez orduan, ez zaizkigula beldurrak. Bai, eta horregatik, ez zaigu feminismoa hainbeste gustatzen. Berdintasuna nahi dugu. Erosogoa delako hori. A ber, bestea. Postu horretara iristeko, norbaiti buztana jango zionrek? Eta hori gertatzen da, emakume batek hartzen duenean botere postu bat edo kargu garrantzitsu bat enpresa batean, lantoki batean. Zaigula iruditzen bere meritu utxengatik hori lortuko zuenik, ez? Ez dela meritokrazia kontua delako, norbaitekin oheratu delako, norbaitei buztana jandiolako, edo entxufen bat duelako eta norbaiten alaba delako. Aitaren alaba delako baitare, olakoak izaten dira. Baina hori oso ohikoa izaten da, ez? Esatea, baten bati buztana jango zion. Auskalo, ez da? Bai, hori da. Eta olakoak, baina egunero entzute ditu. Bai, ikusten ari naiz. Bueno, hau badakit oso amorragarria gertatzen zaizuela. Asarrantzan zaudetenean eta itzaki bat bietu behar dugunean. Zer zaude, hilekerokoarekin? Zen azke emateiten esaldi horrek. Bai, eta badirudik gure... Iratxek parregin du. Gure humore txarra, beti... Nik uste iratxek nire ondoan jarri behar dutela gaur. Bai, urrungan ekarri behar dugu. Bai. Eta ez da... zer zaude hilekoakin mine ematen dizu zaintzarako galdera bat ez da, normalan da izorratzeko. Eta hori ez da galdetu behar. Iruditzen zaigulako malaletxeakin zaudetenean zaudetela hilerokoarekin. Bai. Minez zaudetenean ez dugu pentsatzen hilerokoa izan daitekenik, baina... Nik jarriko zintxuzketet gizonezkoak gu egoten garen bezala. Gure umetokian ematen dula 50 katu arramazkaka ditugula hor. Izan da oso grafikoa. Min horrekin. Ze batzuetan oso mingarria izaten da, ezta? Guk beti aipatzen genuen, Idoia eta biok luze domotzen, eta emakume batek bere ziklitate hortan, edo lehenengo hilekotik azkenekora arte, gutxi gora bera batez beste 50 litro galtzen ditugu gure bizitzan zehar. 50 litro. Odol berritu egiten gara. Baina da bigarren mailako zerbait, mundu erdiari gertatzen zaiona eta bigarren mailako zerbait, baina, klaro, gizonezkoi gertatu ezkero olako zerbait, bueno, zuek denak kamisetakin. Denak kamisetakin, ni 51, ni 52 litro, pankartak. Eta okerrena gainera mirari, baina iruditzen zaigula privilegioa dela, ze horri esker bajaren olartu alko bat, horren da, beida, oain emakumeke baja hartzeko motibo bat gehiago. Bai, eta orduan, kriston txolloa, eta zenbateko izjakintasuna den, niko goratzen dut, nire 20 urteko mutil gazte batek behin galdetu ziala. Eta emakume guztiek batera izaten duzu hilekoa, eta nik bai, nominak obratzen dugunean, hilean batean, munduko emakume guztioi, hileko etortzen zaio. Hoi gertatzen den egunean, bueno, mundu honek... Akabo, bai, orduan aginduko dugu egiten. Bueno, momentuz bintzat, ez sarretuta humoreari heltzen diozu, baina ikusten dudana da, bai, esaldiak direla, nahiko aserre edo amorra garri xamarrak badirela,
zein dago. Ezakit. Hau, aitortuko dut guk ere. Emakumeak gaiztoak zeate, horregatik eramaten zeate gaizki zuen artean. Claro, gizon gaiztoik ez baleo bezala, ez? Claro, emakume. Eta gure artean larrutuko ez baina. Claro, ez, baina emakumeak gaiztuak. Nik uste horren atzean dola gizonei interesatzen zaizuela, emakumeok gure artean gaizki eramatea, ez? Zakit, nik aizpatasuna oso barneratuta dut, eta gaiztoak, bai, neskak eta bai mutilak, eta gaiztoa dena, gaiztoa da. Hemen eta han. Bai, bateko edo besteko izan, ezta? Bueno, azkenekoa, Horrelako izaerarekin, inoiz ez duzu bikoteik izango. Hoi nahi askotan esan diate, eta igual horretik ez dakat bikoteik, baina... Beharrik ez dezulako, mirari. Hoi da, baina denboraik ez dakatelako, baina... Eta zu mereziko zaituenik, haindik ez dalako agertu. Ze zakarra zean, eta olako gauzak, eta hain basta izan da, eta, klaro, baina beti, eta horrek ere... presionatzen gaitu nola gaitez. Gukin behar dugu lana, baina bikote bat euki behar dugu, seme alabak euki behar ditugu, eta, klaro, ez bagea txintxoak, ez bagea esanekoak, eta gure rol hoietatik kanpo ateratzen bagara formalismo hortatik kanpo inorrek ez gaitu nahiko. Karo, berein alte. Oida. Aia, hostiaz, esaten demetzela. Aia, kuidauz esaten dugu, fina. Baina ikusten, emakumeak ere ezin duzuelako ikusten. Bai. Karo, emakume batek hori esaten badu, bai. Baina badaukaula zer hobetu ez, gu hemen gaur humore puntuarekin aritu gara, baina biala kontu serioak direla, gero. Bai, eta konturatu gabe mikromatxismoak dira baitare ez da, eta guk ere oso barneratuta ditugu, eta deseraikitze prozesu etengabea da, eta nik seguruna, noizbait horko esaldi horiek esango nituen, eta erreproduzituko nituen. Orduan, da, kontzientzia hartzea, eta, ez erreproduzitzea, ez? Ez dakit, beste bat geratzen da, ze uste bat geratzen dela, ez? Guain gogoratu... Ez, beste lau, geratzen dira, bai. Ez dauka, baina azkenekoa, ja ikusten zaitut gogoz geratzen zela. Eta noizko gizonaren eguna... Horrexen zain nengoen. Ze martxoaren 8 izango da bihar, eta noizko gizonen eguna, eta... Guk ez daukagu gure guri... Zeatik lilatoian emakumea bakarrik, eta guk ez da. Ba, igual, plaza beti izan delako gizonena. Eta tokatzen zaizuelako behingoatik baztertzea eta emakumeoi protagonismoa guztea. Eta jazta. Hoi da. Baina, zure ustez gainera, abenduaren 31an plaza biona izango da, ze gizon emakume hongo. Bai, baina... Segitza alduzu horrekin. Hurre, zalantzai gabe, zu gizon florero izango zea, gaina. Gizon florero. Beida, gauzaz esango ez zuz, baina ontaz egianek. Nik gizon tiestoa izango naiz, ez floreroa. Beida, hori aipatuko izu, eta gainera emakumearen egunaren konturari garela. Eguraldian hasi nintzenean eta ere, bakizu, emakumeak eta danak, telebistan gehienetan agertzen dira, finak, dotoreak eta politiak. Batean olako gizon kankailu bat, 100 pikoko kiloko ateratzeak, eta orduan nik, nola eguraldiaz askori ez nekien, nik beti esaten nuen, nik nire gorputza jartzen nuela, eta orduan, mutil floreroa, baino mutil tiestoa nitzela, ze floreroa ere ez nintzen iristen. Baina, bale, ni prest, 31an, orduan mutil floreroarena edo tiestoa. Eta zu gidari, zu nagusi. Ari gara atxikimenduak jasotzen, babesa, eta gaurkoan ere beste batena ekarri dut. Beste bat aldaukago. Gustatuko zaizu? Gustatuko aldaukago. Bai. Kaixo, hemen harrapatu diazue, Joseba Arginaro naiz, eta nik aurtengo kanpaikadak urkok eta mirarik ematia nahi dut. Bueno, ja ez da ematia nahi du. Afaria berak emango aldiko. Afaria jartzea etorriko da. Claro, urte hortan, gau hortan lana egiteak esan nahi du, gau urtezarreko afaririk eta ez da hola egiterik. Bai, baina, bokadiotxo bat emango digute, ete bakizu katerina alako pokoa. Bai, baina, ez agitetere konturatzen den, kriston txolioa iten nahi gala, ze ja, preprodukzio guztia, egin da dago, jendea lotzen nahi gea, musikariak ezakize, baina, eta ilusioa dago. Bai. Ilusioa dago, eta gu pres gaude. Gu pres gaude. Ja, agenda gordeta daukagu, propio erosiño hortarako, abenduaren 31ako apuntatzeko. Eta, bai, orduan, ez gabiltza hemen gu, ez gaude txantxetarako. Txorakeritarako, ez. Eta emakumeren egunean ere txantxa gutxi, txantxa gutxi, broma gutxi, kontu serioa delako, eta egun hortako aldarrikapenak gainera urte guztian errepikatu berrekoak, ez soilik biharko egunez. Baina estimatzen dizugu, humorearen bidez ere kontu horiek gurera ekartzeak mirari, kanpaika dena ikusiko dugu, ze gainera uste dut, zuzentzaileek herrita ingo digutela, ze kanpaikadak uste dut
ez dela esan behar. Igual izen aldatu behar dugu bai. kanpainari, bai. Hori gero galdetuko diogu ateratzerakoan. Bueno, ez da... Ulertu dugu dena. Bai, mundu guztia badaki zein nahi dugun. Zakitxo, ez da? Zer egin nahi dugun, eta zer egingo dugun. Hoi da. Sinitxu egin behar dugulago, sinistin behar Zalantzai gabe. Mirari Martena, eskerrik asko estimatuta. Eskerrik asko. Eta badakizue gu bihar ere, txirrindulariak bukatutakoan, aste honetan hor ordutegiarekin ibiliko garelako dantzan, baina, bueno, 5 aldera inguru hortan bentsi izango garela, Ordura arte txintxe bilin, eta izan.